Diodan bezala 3 urte bete ditu jadanik proiektu honek, bere helburua hizkuntza eskubideen aldetik gizarte inklusibo bat lortzea da. Gizarte inklusiboa lortzearen aldeko apustu horretaz askotan jarduten gara eta hizkuntzak ere badu zer esana apustu horretan, zalantzarik gabe. Administrazio publikoak hori lortzeko bidean badauzkagu bete beharrak, baina gizarte elebidun baterantz joateko ezinbestekoa zaigu parte hartzea sustatzea eta elkarlana sustatzea, eta nik uste gaur hemen adierazten dugun argazki honetan hori bistaratzen dugu da zalantzarik gabe. Establezimenduen 150 langileen erdiak baino gehiago badakite euskeraz. Eta beraz horrek aukera ematen du askotan sartu eta gutxienez lehen hitza gure partetik ere euskeraz egiteko. Benetan eskerrak eman nahi dizkiet hemen dauden guztiei, ezinbestekoa dalako beraien partaidetza eta bakoitzak ostalaritzan, merkataritzan, dendetan, azpian duen sare horretan guztian egiten duten lana, ematen duten irudia eta egiten duten promozio lana.